Eta gaurkoan Berribeiti aldera joanen gara, izan ere larunbata honetan euskararen eguna ospatuko dute, baina horretaz gain ekitaldi gehiago eginen dituzte, beraz euskararen jaia bezala aurkeztuko du. Arratsaldeon, Mario Zapata Berribeitiko euskara teknikaria eta ongi etorria Xaloara. Mila esker Arretz. Bueno, konta eguzu zenbagarren edizioa ospatuko duzue aurten euskararen jai honi dagokion. Hau dagoeneko 9. edizioa da. Aspaldi 2008 urtean hasi zen, eta urtez joan da gure zendeako herrietatik pasatzen. Ere gure zendean 10 herri dira, eta dagoeneko 9 herritik pasatu da. Beraz zen un aukeratu, ez? Bai. Ia datorren urtean borobilduko dugu 10. edizioarekin, eta 10. herrian ere ospatuko dugu festa. Zein da falta den herria? Oteiza. Oteiza. Eta aurten lotzan, ez? Bai. Oso, mi primera, zergatik ikusi zenuten 9. urtea, ez? Aipatu duzu dela, zergatik ikusi zenuten horrelako jai baten beharra, zuen zendea? Ni hartan ez nintzen, beste euskara teknikari baten eskutik hasi zen festa hau, baina nik uste festa hauen helburua jai bat ospatzeaz gain bereziki badela euskara nola mahai gainean jarri, sozializatu, bizkat promozionatzea euskara eta esagutaraztea euskara nolabait gure biztanleen artean, ez? Hain zuzen ere, batzuentzat agian oso presente dago, beste batzuentzat ez horren beste, eta orduan nolako jaiek aukera ematen dute, gure kasuan zendea osoan zehar, nolabait euskararen berri emateko, eta beti ere loturik antolatzen diren ekimenak eta nolabait euskararen, euskal kulturaren bueltan nolabait izanik, horrek nolabait egun batzuetan oihartzun berezi eta handi bat lortzen du gure biztanleen artean, ez? Nortzuk zarete antolatzaileak? Berez, 2 antolatzaile nagusi gara, batetik Berribeitiko udala, eta bestetik Berribeitiko euskaltzaleen sarea, badela duela urtezkaz sortutako Berribeitiko biztanleen sare berri bat, elkarte berri bat, nolabait biltzen duena euskararen alde lan egiten duten pertsonei guztiak, ez? 9. edizioa izan da, ikusten duzue errotutako jai bat izaten ari dela? Bai, esan bezala ni hasierakoa ez nuen ezagutu, azkenengo 3 urte hauetan egon naiz lanean honetan, eta nik esango nuke eboluzio bat ikusi dela, eta bereziki azkenengo 3 urte hauetatik nolabait somatu dugu urtez gero eta jende gehiago etortzen dela festara, Baskarira, aurretik dauden ere jardueretara. Orduan, zaila da kuantifikatzen gurea sumea da, azken finean gure belarri sumea da, baina bai ikusi dugu hainbat datu zehatzetan, Baskarien partaitzaileen kopuruetan eta lakotan, gora doala, ez? Alde horretatik pozik ez, zuek ere? Bai, eta nik uste gainera horrek ere bultzatu duela azken finean nolabait biztanleen parte hartzea, hain zuzen ere hasieran udalak antolatzen zuen eta nolabait auzolanean aritzen ziren beste herritar batzu. Eta nik uste horrekin festa honen antolaketarekin hain handi baten egon dela ere loturik gaur egun sortu den Berribeitiko euskaltzaleen sare hori, elkartean nolabait egin batean ere eratu zelako elkarlanean eta auzolanean aritzen ziren herritar horien parte hartzean, ez? Eta nik uste horrek lagundu zuela asko horri forma bat ematen eta azkenean sare batean antolatzen pertsona guztiak. Eta aipatzen duzun parte hartze hori, ez? Geroz eta famatuago edo, gutxienez praktikan geroz eta gehiago jartzen ari da azkeneko urte hauetan, ez? Bai, gainera gure zendea oso berezia da, bere osariari dagokionez 10 herri dira, baina oso desberdina dira, horien artean, esan dezagun badaukagu Artika berri, Artika herriko auzo bat dena, baina Iruña eta Bustintzuri Berrizarren artean kokaturik dagoena, eta hori agian bere izaera aldetik bada gehiago auzo bat, ez? Iruñako auzo baten pareko zerbait.
baina gero baditugu 20 biztanle dituzten herriak ere, eta oso desberdina da gure jendearen izaera, ez? Orduan bai ikusten duguna da, batzuen aldetik parte implikazioa handia egon dela, bereziki betiko herrietan, eta hor nolabait Aintzuen, Berriobeiti, Berriogoiti, zonalde horretan, baina gero eta gehiagora ikusten dugu Artikako jendea, eta bereziki ere Artika berriko auzo horretako jendera implikatzen dela festa honetan, ez? Beraz ikusten duzu, errealitate horiek hain desberdinak izan da ongi nahasten direla eta ondo moldatzen direla. Bai, bakoitza bere ekarpena egiten du, zateako Artika herrian eta bereziki Artika berriren bueltan erraldoien konparsa bat sortu da, eta horiek parte hartzen dute festa, horiek aurrak, horre dauden ere aurrasko euskal dantzak ikasten direnak ere parte hartzen duten festan. Orduan, batetik antolatzen diren ekimenen bueltan, aurra, gurasoak mugitzen direlako, eta bestik jende hori honen inguruan, festaren inguruan ere nolabait hurbiltzen delako herri horietara, azken finean ere ematen dela olako elkar ezagutza, ez? Segurazki jende askok euskararen festa, esateako horreitzen naiz, pasan urtean izan zela bai Eren herrian, hori oso herri txiki-txikia ere, eta jende askok ezagutu zuen, zendeako jende askok ezagutu zuen herria egun hartan. Eta segurazki gauza antzeko gauza gertuko zaigu aurten Lotzan. Jende asko segurazki ez da inoiz pasatu Lotzatik, eta euskararen egunaren bueltan batzu hurbilduko dire eta ezagutuko ere bereien zendeako herri zoragarri hori. Egia esan zendea berezia duzu, ez? Iruñetik oso gertu gainera, eta batzuetan badirudi Iruña edo Iruñerriko herri gehienak oso handiak direla eta ez dutela herri izaera oso handirik ez, baina ikusten da baietz. Badagoela era beste realitate bat, eta Iruñetik oso gertu. Gurean oso nabarmena da, ez agian Berrezara, Aintzuen oso erroturi daude zonalde berrian biek dutelako bere herri zar hori ere, baina ja osatu da nolai biztanleri gehienak kokatu da beste zonalde berri horretan, baina gurean 10 herri izanik oso sakaban uituri da eta oso realitate ezberdina ditugu, ez? Zer moduzkoa da Berrogeitiko zendean euskararen egoera? Izaera geografiko eta bestelakoa den bezala ere euskararen egoera desberdina da herriz-herriz, herri txikietan biztanleria helduagoa, haur txiki gutxi daude, eta horrez da eman berez euskara aspaldi galdu zen, duela mende eta piko galdu zen, hor badaukagu astarnak eta horren inguruan ere lantzu batzu egin dira, baina azkenean gaur egun biztanleri berria izaten da edo helduaroan euskara ikasi duten pertsona horiek, edo bestetik eskolaren bidez euskara ikasi dituzten, euskara ikasi duten aurre horien errealitatea ere ez, errealitate ezberdina ditugu. Herri horietan, herri txiki horietan, biztanleria oro har helduagoa da, eta orduan euskararen presentziak ja txikiagoa da, badia euskaraz ikasten diren aurrak ere, baina pisua txikiagoa da, ez. Berriz, beste herrietan, Aintzuen, Berriobeiti, Berriogoitin, biztanleria herri txikietan baina pixkat gazteagoa da, eta horre ere somatzen da presentzia gehiago, batetik heldu batzu ikasi dutelako, baina aur gehiago ere dairetuan ikasita, bereiek horre pixkat euskara eramaten dutelako herrien errealitatera eta kaleetara, ez? Eta hor daukagu, aipatuko beste realitate hori, Artika berria izanik Artika herriko auzo bat, gutxi gora hor kokatzen da gure jendearen populazio erdia, eta hor esaterako piramidea da aldatzen da erabat, oso gaztea delako populazioa, batetik hor badago jende nolabait gaztea 20-40 urte bitartekoa, baina gero daude aur asko. Eta horietako asko eren bat pasatzo dereduen ikasten ari da. Orduan, hor ere badago prozesu bat aldatzen ari da gure jendearen errealitatea hor guzti horien eskutik, ez. Ulertzen dudanagatik, Berrogeitiko jendea eremu mistoan dago? Bai, berez eremu mistoan dago, bai. Ez nahi dut azken aldian badakizu sekulako zalaparta ez, egon dela horren inguruan? Bai, hasierako legearen lehenengo zirriborroan ez zegoen, baina ondoren pasatu zen eremu mistora. Horretaz gain, zer da prestatu duzuena Euskararen jai hau ospatzeko?
Bai, Euskararen jaia nolabait pixka zabalagoa da Euskararen eguna baino, esken finean txikia gelditzen zidegun eguna. Bai, eta aspaldi hasi zen antolatzen aurretiko egunetan ere bestelako jarduerak. Berez hasi ginen pasaden igandean, egin genuen bizikleta martza bat, modu simpatiko batean euskaraz bizikleta martza izendatu zena, berez horreran, eta hola mantentzen da. Sumea da, baina bada modu bat ere biltzeko jendea eta bizikletaren bueltan egiteko ibilbiditzoren bat gure zenderen zehar. Ondoren ere, ostegun honetarako antolatu da hitzaldi bat Nafarroako euskarazko kantu zaharren ingurun, horre Txema Hidalgo ikerlaria, ibili da azkenengo 4 urte hauetan lanean, aztertzen zeintzuk ziren, Nafarroan azkenengo 5-6 mende hauetan egon zitezken euskarazko kantu zaharrak, eta berak bere lanak aurkeztuko digu ostegunean antolatuko den hitzaldi honetan, 7:00 Anzoaingo kontzejuetzean. Ondoren, ostiralean, Ene Kantaren astronauta espektakuloa ikuskizuna ekarriko dugu Artikako kulturetzera. Neko berria da, ez? Kulturetzea? Ez da berria. Artika dago... Zer inauguratute duela gutxi da? Bai, baina dira Artikako auzo horretan, Artika berrin, kokatu den espazio berri bat, nolabait udalaren espazio bat antolatzeko ere bestelako ekimen eta gauzak, ez? Gero daukagu Artikarrian kulturetzea. Bai, hori ja aspaldikoa da, oso politia da. Eta kasu honetan, lehenengo aldiz ekarri dugu gurera Ene Kanten ikuskizuna, eta aspaldi txartelak salgai jarri eta 30 minututan saldu ziren guztiak. Azarrak azta. Bai, Ene Kanten fenomenoa esan zoragarria da. Orduan, ostiral honetan 6:30 ikuskizuna izango dugu, eta larun batean Euskararen eguna izanen dugu Lotzarrian. Eta horretarako egitarau zabala prestatu duzu ere egun osorako? Bai, egun osorako daukagu egitaraua, goizeko 11:00 hasten da nolabait txupinazo batekin, eta hortik aurrera daukagu batetik dantzak, euskal dantzak, aur eta helduen eskutik, hor bi taldetxo antolatzen dira, horren bueltan antolatzen dira ensaio batzu aurretik, pixkat hori koordinatzeko. Berriogoitiko eta Artikako erraldoi eta kilikien konparsak ere etortzen dira gurera. Hor bakogu bi herrietan konparsak. Eta herri kirolak ere, goizean hori guztia bukatzen denean, herri kirolak ere izaten ditugu aurrentzat, kasu honetan. Eta gero ja, baskariak, baditugu batetik aurren baskaria, helduen baskariak, eta ondoren, aurrak baskaldu ondoren irekitzen da aurren gune bat, 3:00-7:00 bitartean, hor pusgarriak eta beste 11 kontu aurrentzat. Eta berriz, helduok bukatzen dugunean, horre egoten da beti osteko kantaldi bat, zendiako talde batekin, zindiku taldea, bada musika talde bat, propio biltzen dela bakarri olako itzorduetarako, bai, ez? Beriez, zendiako musikari batzu dira, eta kantuak eta banatzen dira, eta hor jendea ditzen da kantun, bai, baskaldun doren badakizu giroa egoten da horretarako, ez? Tartekatzen da gero aurrentako ere baukagu talo tailer bat, eta gero aratzaldean ja ustu dutela 7:30 aurrera, okerrez banago, 6:30 aurrera, hasten da dantzaldia de Trikitin talderekin. Oso, beraz baduzu egitarau zabala, ez, egun osan zehar ongi pasatzeko. Bai, eta bukatzen denan dantzaldia beti ere horre egoten dira bokatak, eta festa parranda giroa jarritzen du herriko elkartean, ere hori berandu arte. Berrikuntza nabarmenik aurten, urtez urte berritzen dira, ez? Bai, egunekoa gutxi gora bera ez da aldatzen, urteren batean igual aldatu izan dira horren jolasak edo, baina gainontzekoa jendea beti oso pozik da horre eguneko egitarau horrekin, eta ez du aldatu. Trikitin taldearekin ere urte mordo, baina bereik oso pozik daude eta gure oso pozik, gure ustez oso talde politia da.
Eta bai beti aldatzen dena da aurretiko jarduerak eta hor bai urtez aldatzen ditugu gauzak eta bai. Parte hartzari dagokionez jende asko gerturatzen da. Bai, kontuan izan behar gurea sumea dela, 7.000 biztanle baina gutxiago daude gurean, eta orduan gure edapena mugatua da, ez? Eta horako feste gainera normalean bertako jendearentzat erakargarria dira, baina kanpoko jendeak ez ditu ezagutzen, edo ezagututa normalean ez dira hurbiltzen, ez? Egunean zehar eta kopuru majo ibiltzen da, bereziki goizean ikusten dugu aurren dantzaldia talako kontuen erraldoiak eta hori, ez biltzen da jende kopuru majoa. Ez dakigu kuantifikatzen, 400 lagun, adolako zerbait, Baskarian, heldu eta aurren bitartean normalki izaten gara 300 lagunen bueltan, eta gero horietako gehienak normalean gelditzen dira, jende gehiago tortzen da gero dantzaldien inguruan. Horan egunean zehar, ez dago zifra zehatzen materik, baina 500 lagunen bueltan egoten dira. Baina jende desente, ez? Ikusita ez dela oso zendea jendetsua, ez? Jendeak parte hartzen duela. Oso animario ongi pasa, larun bateko egun hori, eta gauza gehiago ere badituztu, ikusten arrakasta baduela, sarrerak agortu eta dena, beraz, 1000 esker, ongi pasa, bai? Bai, kontutxo bat, bakigu beti askotan pisu handia daukala eguraldiak, jendea ibiltzen dela, eguraldi txarra ona, horren arabera mugitu ez, eta printzipioz iragarpena da euria egiten alduela egun horretan, baina badugu berez azpiegiturak montaturik horretarako ere, badukagu karpa bat, baitugu bigune aurrentzat estaliak, orduan jendeak esateko beldurrik hortan zen euria tarteka egin arren, festa mantenduko da eta egongo dira espazioak estaliak mundu guztia etortzeko. Beraz ez dago arazorik, ez? Hotza askorik ez du eginen, beraz, euria egitekotan estalpea badago, primera. 1000 esker, eta ongi pasa, asteburuan. 1000 esker zuei. 1000 esker.